Zeure ideiak diseinu grafikoaren bidez adierazi eta transformatu nahi dituzu? Hizkuntza bizuala aplikatuz diseinatzaile grafiko profesionala izan nahi duzu? Etorri, geure diseinu grafikoko gradua ezagutzera. Diseinuaren disiplina ezberdinak landuko dituzu. Diseinu editoriala, branding digitala, tipografia, marketing digitala eta pakagina horien artean. Baliabide informatiko profesionalak manejatuko dituzu. Irudiaren tratamendu digitala eta maketazioa, irudi vektoriala, web hizkuntza ezberdinak, HTML-a, CSS-a eta JavaScript, bideo edizioa, bide eta irudeko diseinu animazioa. Marka baten identitatea eraikitzen ikasiko dozu brandingaren bitartez. Identitate bizual malguak, baloreak, merkatuan duen posizioa eta bezeroaren esperientzia aurkituz. Web diseinua, app prototipoak eta zeure diseinuei mugimendua emango dien motion designa jorratuko dituzu. Irude inprimagailua erabiltzen ikasiko duzu, zeure diseinuak errealitate bihurtzeko.